Mertxe Larrañaga naiz eta Yolanda Jubeto lankidearekin batera proposamen feministen inguruko saioa prestatu dugu. Biok Euskal Herriko Unibertsitatean lan egiten dugu eta ekonomia irakaslea gara. Saio honetan, bizitza sarea defendatuz, lurraldeetan patriarkatua eta kolonizazioa gainditzeko proposamen feministetaz arituko gea. Lurraldeetan dauden gatazkak ezagutzeko eta hoiei aurre egiteko konponbideak bilatzeko, ezinbestekoa da genero desberdintasunak aztertzea. Izan ere, desberdintasun hauek egiturazkoak dira eta arlo askotan adierazten dira. Ondasunen sarbide eta kontrol ezberdinean, erabakiak hartzerakoan eta baita emakumezko eta gizonezkoen parte hartze soziopolitikoan ere. Helburu hau lortzeko saioa 4 ataletan banatu dugu. Lehenengoan, pentsamendu feministaren zenbait oinarrizko kontzeptu azalduko ditugu. Genero harremanak, interdependentzia eta ekodependentzia, ekonomia feminista eta zaintzaren ekonomia, intersekzionalitatea, genero justizia eta bizitzaren sostengarritasuna. Jarraian, menderakuntza harreman patriarkalak ulertzeko erreferentziako teoriak azalduko ditugu modu laburrean. Hasteko, feminismo dekoloniala eta mugaz bestaldeko feminismoa. Gero, feminismo komunitarioa eta indigenoa. Ondoren, ekofeminismoa eta azkenik gaitasunen ikuspegia. 3. atalean, mundu osoko emakumezkoa askorentzat bizitza duina garatzeko aukerak murrizten dituen arazo larri bat jorratuko dugu. Bortizkeria matxistez eta hauen alde anitzeko dimentsiotaz ari gara, hain zuzen ere. Azkenik, gaurko sistema kapitalista, patriarkal eta kolonialak sortzen dituen gatazkei aurre egiteko eta gainditzeko zenbait estrategia aipatuko ditugu. Saioari amaiera emoteko, baliabide batzuk, idatzizkoak eta ikus-entzunezkoak erakutsiko ditugu baliagarriak izango direlakoan ikerkuntza feministarako metodologietan sakontzeko eta baita patriarkatua eta kolonizazioa gainditzeko estrategiak hobeto ezagutzeko.